danoi Zumarte Musika Eskolako kurso bukaerako kontzertu hontan. Dakizuen bezala, aurtengo urtea nahiko urte berezia deu, 40. urte hurrena ospatzen ari gehalako, eta horrexeatik ekainean ite gendun kontzertua pasadeu maiatzea, ze ekainean beste gauza batzuk joango jalako. Eta bueno, besteik gabe, kontzertuai hasiera emango jo, ondo pasa eta gozatu. Mila esker!
sin palabras habla. La placa duerme de día, dice que hace la precaria. Cuando cae la noche, va a bailar a la tasca y baila.